Sator txiki, gogoratzen nola estia erosin izunean txampon bat eman eta zuk estia gehi txampon hau eman zenizkidan bueltan? Bai, Eta ze iruditzen berriz ere zuk denda bat sortu eta nik txampon honekin zerbait erosten badizut? primeran, baina zer salduko dizut gaurkoan? Badakit, liburu denda bat. Zeinen ideia ona, asto txiki? Az gaitezen ba. Arratsaldeon, Baita zuri ere, zertan lagun zaitzaket? liburu baten bila etorri naiz, nire jogaren urte betetzea da. Oso ongi, opari ederra, eta nolako liburua gustatzen zaizkio? Komikiak irakurtzen ditu. Gartxoten, bau, oso ondo dago. Gartxotena eta zeri buruzkoa da. Nafarroako itzaltzun kokatzen da historioa, 11. mendean. Gartxot bardo bat da, bertsolaria, eta bere semea Mikelot ere bai, baina gauza izurgarri bat gortatu da. Hori. Gartxotena eramango dut, baina ez kontatu gehiago, Bikain, asko gustatuko zaio. Eskerrik asko, Tori, hemen duzu dirua. Oso ongi. Tori, hemen dituzu kanbioak. Asto txiki, zer duzu barrez? Zer dudan? Nik txampon bat eman eta zuk niri komikia eta bi txampon, bi! Asto txiki, zuk eman didazun txamponak, nik eman dizkizudan biek baino balio handiagoa du. Garrantzitsuena ez da txampon kopurua, txampon horien balioa baizik. Orduan, zuk eman dizkidazunak ez dute askorik balio, Ez!